Eguardion deizuela guztioi. Donostiako kursaleko kongresuan aurrera segitzen dugu, hizkuntzen irabazia, ekonomian eta lan saioetan aurrera segituko dugu eta holtzara gerturatzeko eskatuko diogu hizkuntza gutxituen digitalizazioaren garrantzia ikus-entzunezkoetan solasaldian parte hartzera datozen hizlariei, adituei eta sektoreko profesional direnei. Beraz, datozela, Arantza del Pozo Etxezarreta Mesedez, Bikontep, Ikerketa Zentroko, ahotsaren eta lenguaian naturalaren prozesamendurako teknologien zuzendaria da. Txalo bero bat, eskerrik asko. Jose Felipe Auzmendi Lizarralde, ontain ekoiztetxeko zuzendaria, datorrela Mesedez, eguardion zuri ere. Joana Mercer, BBC taldeko MG Alba Telebista Kate Eskoziarrean Speak Gaelic online ikasteko proiektuko lantaldeko kidea. Eta Mirren Bukanan, BBC taldeko lankidea baita ere, MG Alba Telebista Kate Eskoziarrean Speak Gaelic online ikasteko proiektuko produkzio ardurauna dela bera. Eta gaur solasaldi honetan gainera gidari lanetan, zuri ere beraz ongi etorria, Fuen erakundeko, ordezkaria, aurrera, beraz guztioi eta hitza zuena da esan da bezala. Eskerrik asko, aurrera. Entonces, bienvenidos espero que tenéis, o espero que te tengan. Ongi etorri, espero dut, indarra geratzen zaizuela, ni egia esan lur jota nago, eta, edari bereziak hartu behar izan ditut, hemen esnatuta egoteko. Izan ere oso ondo mimatzen gaituzu hemen Euskal Herrian, jaki goxo-goxoak daude, eta bart ere aukera izan dugu, ondo gozatzeko, gauean ere parranda egiteko, eta, espero dut, etzaretela orain nire kontra etorriko, izan ere, bertan hemengo asko zeudeten eta esan zidatenek, mesedez, etzaitez behar joan, atletikeko gorbata itxusi hori ikus ez dezaten Donostian, baina nik esan ohi dut, Gipuzkoarra nintz, behar bada errealekoa izango nintzela, baina, Finlandiako suediar iztuna naizenez atletikekoa naiz. Eta, funeraletan bertan ere bufanda eraman ohi duen horietako bat naiz. Hala eta guztiz ere hemen talde bikaina daukagu gurean. Eta orain alemanieraz jarraituko dut. Ez daukat oso erregistro ona alemanieraz, baina eleaniztasuna sustatu nahi dugu areto honetan eta horregatik alemanieraz egingo dut hemen, gurean Arantza del Pozo daukagu. Oso proiektu garrantzitsua egin dute Bikontekek, berak hizkuntza teknologiak ikasi ditu, horrez gain, Mirren eta Iona ezagutu nituen digitalizazio eta adimen artifizialari buruzko jardunaldi batean, Bruselan, iazko udazkenean. Eta egia esan behar badut, komunikazioa bikaina izan zen. Eta ikusi dugu zein den gazteen arteko hizkuntza guai hori. Horrez gain, telebistako aurkezle ohia dio berak izan dena, eta aktorea izan den Jose Felipe Auzmendi ere hemen daukagu. Eta berak egingo ditu ondorioak. Baina ez dizuet denbora gehiegi kendu nahi, eta horregatik zuzenean Arantza del Pozori emango diot hitza. Eskerrik asko Johan, eta egunoi denoi. Nik gaur Bikonteken azkenengo urteetan azpititulak eta automatikoaren inguruan egin ditugun lanak kontatzera nator, laburki. Lehenengo ezagutzen ez gaituzunentzat, Bikontek ikerketa aplikatuko zentro bat da, hemen Euskal Herrian kokatzen dena,
Gure papera merkatuan da ikerketa basikoko munduan garatzen diren aurrerapen zientifikoak enpresetara eramatea, eta enpresetara eramaten lan horretan laguntzea, bai? Enpresek garatzen diren teknologia aurreratuenak beraien produktu eta zerbitzuetan erabilia izateko laguntza ematea. Eta Bikontek adimin artifizialean espezializatzen da, eta gure departamentuan ahots eta hizkuntza teknologiak lantzen ditugu gehien bat, bai? Orduan, zer dira ahots eta hizkuntza teknologia horiek? Oso laburki esplikatuko dizkizuet, ez? Alde batetikan ahotsaren prozesamenduaren inguruan egiten dugu lan, eta hemen egiten ditugu gauzak dira, ahotsa makina bidez automatikoki ahotsatik informazioa erauzi eta automatikoki prozesatzen saiatzen gara, bai? Ahotsa testura pasaz, alderantzizko prozesua ere lantzen dugu, testuetatik ahotsak automatikoki sortuz, ahotsan dagoen beste informazio motak adibidez pertsonen ezaugarriak, biometrikoak diren ezaugarriak ere erauzi, edo beste informazio mota bat adibidez ahotsetan dauden emozioak, edo egon daitezken gaixotasunak, nolabait ere, horiek ere automatikoki nola erauzi landu egiten ditugu. Bestalde, hizkuntzaren prozesamenduarekin ere egiten dugu lan, bi mailatan, alde batetikan hizkuntza naturala ulertzen saiatzen gara, bai? Hizkuntzetan dagoen informazioa erauzten saiatzen gara, entitateak erauziz, testuak klasifikatuz, testuei galderak egin alizatea eta horrelako gauzak. Eta bestalde ere, testuen sorkuntzan ere egiten dugu lana, bai? Gaur egun adimin sortzailearekin hain modan dagoen aplikazio motak, ez? Bai, testuak sortzea, itzulpen automatikoa testuen sorkuntzaren adibide bat da ere bai, testuak simplifikatzea, eta bar. Eta azkenik ere, lantzen ditugu elkarrizketa sistemak. Hau da, pertsonek makinekin ahotsa eta hizkuntza erabiliz egin ditzaketen elkarlanak, bai? Orduan, guk teknologia hauekin egiten dugu lan, eta gure egunerokotasunean enpresek dauzkaten beharrak asetzen saiatzen gara, bai? Teknologia aurreratuenekin. Zer desberdintzen gaitu? Gure perfilek, gure ikerlariak. Gure ikerlariak oso espezializatuak daude, gehienek ahots eta hizkuntza teknologietan edo graduak, edo masterrak, edo doktorauzak dauzkate, eta gure proiektuetan garatzen dugun teknologia gu beti saiatzen gara libreria batzuetan enpaketatzen, eta libreria hauek dira gero gure bezeroei, enpresei, transferitzen dizkiegunak gero beraiek hauek beraien produktuetan eta zerbitzuetan txertatu ahal izateko, ez? Eta gure teknologia aldugun heinean saiatzen gara maila internazionalean ere garatzen proiektu europearrean gure teknologietan lan egiten duten beste eragile batzuekin, eta maila internazionalean ere dauden kongresu eta lehiaketetan ere parte hartzen saiatzen gara, gure teknologia ere maila honean dagoela ziurtatzeko, bai? Eta gaur kontatuko dizuedana da, azkenengo urteetan, batez ere azpititulaketa automatikoan egin dugun lana, eta batez ere euskerarekin egin dugun lana, bai? Gure egunerokoan, gure inguruko enpresek gehien bat, beraiek erabiltzen dituzten hizkuntzekin lan egitea eskatzen digute, gehien bat gaztelera euskera erekin, baita ingelesa eta frantsesa, kasu batzuetan ere maila nazionalean dauden beste hizkuntza batzuekin ere lan egitea behar dute, adibidez katalanera edo galegoa, eta kasu batzuetan maila internazionalean ere dauden beste hizkuntza batzuekin lan egin behar dugu, adibidez hemengo enpresa askok beste herrialdeetan badauzkate beste produkzio plantak, adibidez Txinan, eta hizkuntza hauekin ere lan egiten dugu, baina gehien bat gaur euskerarekin azken urteotan azpititulaketa automatikoan egin ditugun lanak komentatuko dizkizuet, bai? Orduan, azpititulaketa automatikoa zer da? Prozesua zera da, zuk azpititulaketa automatikoko sistema bati eduki bat bidaltzen diozu, eta teknologia honek automatikoki azpitituluak sortzen ditu, testura pasatzen du eta azpitituluak sortzen ditu, eta hitz bakoitza
audioan esan den denborarekin alineatu egiten du, eta gainera azpitituluak moztu egin behar dute. Azpitituluek formato berezi bat behar dute, luzera bat daukate, pantailan denbora zehatz bat edo minimo bat egon beharko lukete, eta hori esaten den audioaren gandik nahiko gertu egon behar dute. Zuk entzuten ari zarena eta pantailan ikusten dituzun azpitituluak lerrokatutak egon behar dute. Orduan, euskerarekin, urte asko dara matzagu azpititulak eta automatikoan lanean, eta idazle izeneko plataforma bat garatu dugu, eta plataforma hau horretarako erabilaiteke, ez? Erabiltzaileek edukiak igo ditzazkete, teknologiak azpitituluak automatikoki sortzen ditu, eta azpititulu automatiko hauek akatsak izan dizakete. Orduan, edizio prozesua ere plataforma honetan egin daiteke, hor dauden akatsak eskuz, zuzenduz, gero eduki hauek emititu aurretik akatsak izan ditzaten, bai? Orduan, euskerarako hau nola egin dugu, sistema hauek garatzeko datu mordoak behar dira, adimen artifizialeko sistema garatzeko datu asko behar dira, eta kasu honetan euskerazko datuak behar dira. Orduan, hitzarmen bat sinatu genuen ETB-rekin, Euskal Herriko Irrati eta Telebistarekin, eta beraiek sortzen dituzten edukiekin guk garatu digu azpititulak eta sistema hau. Eta beraiek gaur egun erabiltzen dute plataforma hau, beraien edukiak, edukiak grabatutak dauden edukiak, azpititulatzeko. Eta plataforma hau erabiliz, plataformara igotzen dituzten edukiak guk erabiltzen jarraitzen ditugu teknologia hobetzen jarraitzeko. Hau da, ETBek eta ETB-rekin lan egiten duten ekoizleek azpitituluei egiten dizkieten zuzenketak, horiek gero guk aprobetxatzen ditugu teknologia garatzen jarraitzeko eta hobetzen jarraitzeko. Eta hau, ja grabatuta dauden edukiekin. Hurrengo urteetan ere, aurrera pausoak eman ditugu streamingeko edukiekin. Hau da, gaurko saioa streaming moduz ere ari da emititzen, ezta? Zein da eduki mota hauen edo saio hauen ezberdintasuna? Denbora ia errealean emititzen ari dela, ez? Aurreko plataforman, idazle plataformak balio du, ja grabatuta dauden edukiak azpititulatzeko eta postedizio prozesu horrek ere denbora behar du. Orduan, normalean, ja grabatuta dauden edukiak igotzen dira eta horiek azpititulatzeko balio dute. Baina, postedizio hori egiteko denbora ez dagonean, adibidez, ekitaldi bat streaming bidez egin nahi da denean, horrelako teknologia erabili behar da, bai? Hemen egin duguna izan da, streamingen badago aukera bat, eta da, bai edukia, bai bideoa eta bai audioa, pixka bat atzeratu daitezkela, eta normalean interneteko abiaduraren arabera eta atzerapen bat egoten da, zuzenean emititzen ari den edukia eta zuk streaming bidez ikus dezakezunaren inguruan. Orduan, aukera teknologiko hori aprobetxatu dugu, adimen artifizialeko ereduek behar duten prozesamendu pixka bat behar dute, bai? Behar duten prozesamendu hori kontutan hartzeko, ez da asko, gehienez 10-15 segundu artean egoten da, eta orduan hemen egin duguna izan da, azpitituluak sortzen ditugunean, gero alineatzen ditugu, lerrokatzen ditugu bai audioarekin eta bai bideoarekin, eta horrela streaming bidez emititzen den eduki hori horrek badauzka azpitituluak eta gainera azpititulu horiek daude audioarekin eta irudiarekin lerrokatuta, bai? Hori da egin duguna. Eta gero ere, batez ere, azpitituluak segmentatzeko teknologia horrek ere, denbora hobetu dugu, optimizatu dugu ere, denbora gutxiago tardatzeko eta streaming bidezko edukietan erabilgarri ere izateko. Eta streaming bidezko teknologia hau, gure inguruko streaming zerbitzuak ematen dituzten gure inguruko zenbait enpresek ja zerbitzu bezala ematen ari dira, bai? Eta azpitituloak, hau ahaztu zait esatea, aurreko plataforman, idazle plataforman ere, azpitituloak, ikusten dezute hemen, ez? Azpitituloak euskeraz automatikoki transkribetzeaz aparte, automatikoki ere itzul daitezke, bai? Beste hizkuntzetara. Eta itzulpen prozesu horretan ere akatsak egon daitezke eta horiek editatu daitezke, bai? Eta streaming edukietan ere itzulpena ere posible da, bai?
Orduan, euskeraz zuzenean emititzen ari den eduki bat, guk automatikoki azpitituluak euskera sortzen ditugu, eta horiek ere itzul daitezke, eta egiten deguna da, itzulitako eduki horiek ere lerrokatu audioarekin eta irudiarekin, streaming bidez ikusten den edukia, automatikoki ingeleseko adibidez azpititulu batzuekin ikusteko, bai? Eta hurrengo urratsa zertan ari gara gaur? Gaur egun zuzeneko azpitituluak sortzen gabiltza, hau da hurrengo erronka bat, hor hemen ez daukagu streamingak baliatzen duen teknologia erabiltzeko gaitasuna, eta hemen lortu nahi duguna da, gaur bezalako ekitaldi batean, edo beste ekitaldi batzuetan non interpretazio zerbitzuak eukitzea zaila izan daiteken, teknologia hau zuzenean erabilgarri izan ahal izatea, bai mugikorretan adibidez, edo pantaila batzuetan automatikoki azpitituluak hizkuntza batean transkribatzeko eta beste hizkuntza batzuetara itzuli ahal izateko. Eta hemen oraindik proba piloto batzuk egiten ari gara, adibidez, eskolako bileretan, bai? Eskolako bilera batzuetan probak egiten ari gara, eta hor oraindik hobekuntzak daude egiteko, baina teknologikoki erronka hau jorratzen ari gara gaur egun, eta espero dugu aurrengo urteetan horrelako teknologia ere eskuragarri egotea, gure egunerokotasunean dauzkagun ekitaldi batzuetan, erabilgarri ere izateko eta erabili ahal izateko. Eta hau da kontatu nahi dizuen guztia. Ez dakit galderaren bat daukazuen orain edo gero. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchas gracias, Arantxa. Ha sido un proyecto. Eskerrik asko, Arantxa, oso proiektu interesgarria eta oso erabilgarria. Itzulpen automatiko horiek zuzenean sortzeko edo itzultzeko ere. Project that you have in Northern. Eta orain hurrengo hizlariari egingo diogu bide. Eta Ionak eta Mirrenek Eskozia iparraldean duten proiektura egingo dugu jauzi. Gaur egiten duzuen aurkezpena, Bruselakoaren erdia bada, edo bezainona bada, benetan denak adi-adi jarraituko dizuegu. Ez daukat inolako zalantzarik, zuzenean zuena da hitza. Exageratzen ari zen, arratsalde on denoi. Gaurkoan eskerrak eman nahi dizkiogu Fueni eta Languneri Donostiara gonbidatzagatik. Era berean eskerrik asko gure interpreteei, itzultzaileei lan handia egin dutelako azken bi egun hauetan. Eskerrik asko interpreteei, izan ere haiei esker gaurko jardun hau irisgarriakoa da. Mirren naiz, Speak Gaelic taldeko kidea naiz, eta ni Iona Mercer naiz, Speak Gaelic taldeko kidea ni ere. Atsegin handia da gaur Speak Gaelic hemen aurkeztea. Bera, da galikoaren hizkuntza sustatzeko programaren belaunaldi berri bat. Izan ere, zeltikoa den hizkuntza bat da, irlandesarekin oso lotuta dago, eta 30.000 hiztun inguru dauzkagu gaur egun Eskozian. 70.000 hiztun inguru dauzkagu Eskozian. Izenak berak ere gure baliabideren berri ematen du. Guk gaelikoz hitz egiten laguntzen dugu. Eta gure hipotesia da inoiz ez dela erraza izan gaelikoz hitz egitea. Ikaskuntzarako baliabide hau ezagutarazi nahi dugu gaur egun eta plataforma digitaletan daukan hazkunde esponentzialaz hitz egin nahi genuke. Speak Gaelic da MG Albaren marka nagusietako bat, BBC Alba Learn Gaelic eta Film G kateekin batera garatu da. MG Alba da gaelikoz komunikabideak eskatzen dituen katea Eskozia Erresuma Batuan eta haratago. MG Albak hizkuntza gaelikoaren normalizazioaren eta hazkundean aritzen da. Uste dugu gaelikoa eguneroko erabileran integratzean, batez ere plataforma digitalen bidez funtsezkoa dela hizkuntza kontserbatu eta biziraunarazteko. Gure hizkuntza munduarekin
partekatzeko dugun modu bat Speak Gaelic plataforma erabiltzea da. Hauxe, da gixanetako proiektua Eskoziako gaeliko komunitatean. Hizkuntza ikasteko baliabide bat da, plataforma ugari biltzen ditu, eta MCERL-ekin batzen da. Hau da, hizkuntzen Europako erreferentziazko marko bateratuarekin lerrokatuta dago. Eta A1 mailatik B2 mailarainoko irakaskuntza eskaintzen du. Ikuspegi mixtoa du eta erabiltzaileak proiektuaren elementu guztiak erabil ditzakete. Besteak beste telesail bat, podcastak, lineako ikastaro bat, autogidatutako ikaskuntza bideratzen duena, ikaskelako materialak eta testu liburuak daude. Hori guztia eskuragarri nazioartean, YouTube bidez, Spotify edo podcasten plataformen bidez. Izan ere, bertako plataforma aniztasun honek interesgarria den zerbait eskaintza altzen digute. Horrez gain, sare sozialetako plataformak ere baditugu. Eta garai batean, hoiek erabiltzen genituen beste baliabide batzuk sustatzeko, baina orain ikusi dugu sare sozialak arrakasta bide izan direla eta bertan zentratuko gara, izan ere audientzia gaztenetara iristeko baliabide bikaina dira. Azken 12 urteetan, Speak Gaeliceko sare sozialetako jarraitzaileak nabarmen egin du gora. Instagramek 10.000 jarraitzaile izatetik 63.000 izatera igaro da. Eta Facebookek 5.000 izatetik 30.000 izaterako jauzi egin du. Zifroiek testu inguruan jartzeko 2022ko Eskoziako errolaren arabera, badakigu 69.000 gaeliko hiztunetik gora daukagula Eskozian. Horrek esan nahi du gure ondintziaren zati handi bat geure ganatu dugula, eta oso ongi dago, izan sare sozialek jendea hizkuntza gutxituetara ekartzetik haratako hauren bizigarritasunare sustatzen dute. Eta Speak Gaelicen esker, gaelikoz eskaintzen komunikabideetarako irisgarritasuna hobetzen da, eta gainera hizkuntza ikasteko aukera eskaintzen da. Eta horretaz guztiaz gain komunitate bateko kide izatera ere pasatzen dira gure erabiltzaileak. Gure ustetan 3 funtsezko elementu daude gure plataformen arrakastarako. Lehenengoa eduki laburrak dira. Eduki linealak gutxitzen ari dira eta publikoak batez ere gazteak eduki laburrak kontsumitzen ditu segundo gutxi batzuetako bideoetatik minutu batzuetarako bideoetara. Hori ez da ondo arreta gaitasunerako, baina ohitu egin behar izan dugu eskaera horretara. Beraz, eduki laburrak azkarrak dira, digeritzeko errazak eta plataforma digitaletarako diseinatuta daude. Eta lehentasun digitalak hori azaltzen du, izan ere gu sinetsita gaude, gure eduki labur hori oso eraginkorra izan dela. Eta horregatik egin dugu gisa horretako plataformak eskaintzen dituena, edukiak barkatu eskaintzen dutenak, TikTok, hau da, Instagram eta Facebooken gain aurten TikTok bat ere kaleratu dugu, eta TikToken irismena paregarrea da, batez ere gazteen artean nik neuk asko erabiltzen du, eta hori da gure helmuga den publikoa ere. Joera horiek gero ganatu egin ditugu, arriskoak hartu ditugu, eta 20.000 jarraitzaile izatera, pasagara 6 hilabete eskasean. Eta komentario hori bat ere izan da, batzuk esan dute, TikTok oso ongi dago, eta bertako administratzaileei soldatigo behar genizkieke. Eduki laburren balio ezagutzea ez da nahikoa. Gu badakigu hori giltzarri dela gure metodologian. Bada beste funtsezko elementu bat ere, benekotasuna, originaltasuna, eta hori gure edukiaren erdigunean dago. Izan ere gaelikoz hitz egiten dugun gazteak garenez, oihartzuna duten edukia sortzen saiatzen gara, gure publikora iritsi nahi dugu, hori oso garrantzitsua da. Euren azalean jartzen gara, zer nahi duten jakin nahi dugu, eta produkzio mota sinpleak erabiltzen ditugu, horrela gertukotasun hori bideratu ahal izateko eta benetako esperientziak bermatu ahal izateko. Sortzaileenganako konfiantza funtsezkoa da. Orduan, influencer gaix garrantzitsuek eta beste berri batzuek lortzen dute gure edukiak erakargarriagoak izatea eta publikoak esperientzia ona izatea eta gozatzea. Eta gainera aurpegi berriak ezagutzen dituzte. Konpromisoa ezinbestekoa da. Speak Gaelicen presentziak konversazioak, elkarrizketak sustatzen ditu
gaelikoz, eta horrela, komunitateak bai elkarri laguntzen dio, eta elkarri laguntzen dio hizkuntza ezagutzen, hizkuntza ikasten, gramatika azaltzen, eta gainera, horrelako eduki lotxagabea, memeak eta sortzeak lagundu egiten du esperientzia horiek partekatzen. Orduan, gure edukiak autentikoa dira, konpromisoak eta hurbilekoa da, gure publikoarekiko oso hurbilekoa. Komunitatea pertenentzian, arrotasunean oinartzen da, eta Speak Gaelicek hau dena sustatzen du digitalki. Iaz, konektatu egin genituen Atlantikoaren bestaldeko gaeliko hiztunak, Kanadara joan ginenean, eta jaialdietan, musika jaialdietan parte hartu genuen Eskozia osoan. Lortu genuen Sophie Elix Bextonek gailekoa ikastea, Murder on the Dance Floor berea da, Peladram Highlandsetako, goi lurraldetako musika jaialdia da, eta bertan ikus dezagunean, bideoa ikus dezakegu. Girl, let's put on. Okay. Is it okay? Is it going to be like fizz? Fish. Fish. Fish, Okay. vehicles. Does it mean happy? Well, it's very beautiful. It's a very lyrical, language. Horrek zer esan nahi du? Pozik, bai oso hizkuntza lirikoa da. Gure lankidetzak, guk gailiko hitz egiten duen futbol talde batekin egin genuen harremanak, eduki asko sortu zuen Europako kopan, eta erakusten digu, gailikoa aurrera egiten ari dela. 2008-tik, film laburren jaialdiak baita ere, aukerak eskaini ditu, zinemagile berriei aukerak eskaini dizkie, zubiak ere egitzen ditugu komunitateen artean, eta gailikoaren maila beste maila batera eramaten dugu etorkizuneko belaunaldientzat, eta adibide batzuk emango ditugu sare sozialetan. Hemen baditugu bideo batzuk. Callum McLean da hau, gure berarekin egiten dugu. Influencer honekin. Hemen ikus gaelikoko hainbat akats. Badago azentuaren arabera aldeak daude. Ez nahastu genero maskulinoa eta femeninoa. Beraz, gogoratu. Boren, borenek femenino esan nahi du, baina hitza femeninoa da. Kakanastea izugarria. Hementxe ikusten dugu Kalun, karisma handia dauka, baina ikuspegi berezia du plataformarako eta oso ondo funtzionatzen du. Sare sozialetarako sortutako edukia da, eduki profesionala, autentikoa, humorez betea eta informazio oso garrantzitsua ematen du gaelikoz. Eta orain, Beladram musika jaialdian sortutako eduki batzuk erakutsi nahi dizkizuet. Gazteei eskatu genien gurekin parteka zitzatela hainbat esaldi gaelikoz. Leon Lan Rianach Thron Ian Leona? Leon Lan Rianach Thron Lanyana. Leon Lan Rianach Thron Lanyana. Leon Van Rianach Thron Van Leona. Leon Lan Rianach Thron Lan Leona? Lena? Leona? Leon Van Rianach Thron Van Leona. Leona? How do you say that? Leona? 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 I don't know. Wat is dat? Hasho, fachte, nastede. We spittle in a lens. And there certainly was spittle. Bai, oso interesgarria izan zen, eta arrakasta handia izan zuen eduki honek asko gozatu nuen. Eta gainera inpakto handia izan zuen.
galiko hitz egiten duten gazteak biltzen genituen musika jaialdi batean, eta horrek ikusgarritasuna eman zion gailikoaren komunitateari, eta gailikoak garrantzia duela eta divertigarria izan daitekela erakutsi zuena. Speak Gaeliken benetan harro gaude, gure memeetaz harro gaude, eta erakutsi nahi dizkizuegu, hau oso laburra da. Okay, so here we've used Taylor's. Norbait entzuten duzunean gaelikoa hitz egiten aurpegi hori gera hartzen zaizu. Taylor Swift dugu hori, eta noski garrantzia handia dauka, baina kontzeptuak ere laguntzen du, ez? Guztiok sentitzen gara identifikatuta, guztiok hitz egiten ditugulako gutxiengo hizkuntzak, eta gure hizkuntza entzutea espero ez dugun leku batean, benetan da zirraragarria. Eta ze komentario egin dizkioten meme honi, ez da? Hiztun askok, beste hizkuntza batzuetako hiztun askok egin dituzte, partekatu dituzte, anekdotak gurekin, eta benetan konektatu dute, eta harremanetan jarri dira beste hiztun batzuekin, ezusteko modu batean. Oso divertigarria da. 3 metodo hauek erabili ditugu, eta beste marka batzuk hasieran hitz egin dugu aurkezpen honetaz, arrakasta handia izan dugu. MG Albaren markaren ikusgarritasuna areagotzeko lan egiten dugu, eta gazteei eskatzen diegu kameren aurrean gaeliko hitz egin dezatela, erakusteko hizkuntza gorabidean dela, Albacea taldearekin, futbol taldearekin ere lankidetzan aritzen gara, beraiek ere gaeliko hitz egiten dute eta guretzat lan egin dute. Gero beste elkarrizketa batzuk ere baditugu, Film Gen, hor gaelikoko hiztun gazteak azaltzen dira, ingurune informal batean, eta hizkuntza modu oso divertigarrian erabilita. Metodo hauek erabiltzeak gure marka guztietan oihartzun ekonomikoa izan du, nola ez, baina baita ere beste oihartzun mota bat izan du, ze komunitateak, batez ere gazteek, gaelikoa beste modu batera ikusten baitute, ez? Guaia da, garrantzitsua da, ondo dago gaelikoa hitz egitea. Eta gustatuko litzaidake azken bideo bat erakustea, arrakasta handia izan zuen, eta oso mezu indartsua, ez? Harrotasun mezua helarazten du. Programa baten zati da, gure kanaleko programa baten zati, eta benetan izan zuen oihartzuna gure artean eta pertsona askoren artean. Gaelikoa da nire ama hizkuntza, baina egunero jarraitzen dut ikasten, ere gurasoek ere bai. Ez dugu gure arbasoek gaeliko bera hitz egiten, baina saia gaitezke hobetzen. Eta gogoratzen, beraiek erabiltzen zituzten hitzak, toponimoak, bestela, tamalez, ahaztu egingo ditugu. Uste dut jendeak badaukela aukera bat. Aukeratu dezakete, gaelikoa ikasi edo ez ikasi, nahi duten zaindu, biziraun dezan. Eta orduan, jende askok egin du autu hori eta ikasi du gaelikoa, oso ondo hitz egiten dute. Eta bai, aukeratu dezakegu, harro egon behar dugu gure hizkuntzaz. Eta nik uste dut, pentsatu behar dugula, bizirautea nahi badugu, ahalegin bat egin behar dugula. Erabili edo galdu, ezta? Hori dio mezuak. Bideo honetan konturatu ginen, bideo hau asko partekatzen zutela, ez? Eta pentsatu ginen, zergatikan konpartitzen dute bideoa, nostalgiagatik da, edo inspirazio iturri delako da, hori bakoitzak bere modura ikusiko du. Eta amaitzeko mezu hau helarazi nahi dizuegu, ez? Erabilezazu edo galdu egingo da. Edo zein hizkuntzarentzat balio du, edo beste trebezia batentzat, ezta? Espero dugu gogoeta piztuko genuela, gogoeta kolektibo baterako bidea irekiko genuela, nola bizi berritu gure hizkuntza gazteen artean eta hedabide sare sozialen bitartez. Eskerrik asko. Thank you very much, Jona and Miren, and I think it's a good example. Eskerrik asko, oso adibide ederra jarri diguzu hemen, Jona eta Mirren, eta Taylor Swiftena eta plataformen erabilera oso ondo dago, ez? Hizkuntza bat saltzeko. Eta amaitzeko,
hitza emango diogu Jose Felipe Auzmendiri. Jose Felipek hemen egiten diren proiektu ez hitz egingo dugu, Euskal Herrian egiten diren proiektu ez, zer egindan, zer egiten ari den, eta zer egin daitekeen. Bueno, nik eta minik eskerrak eman edizkiot bilkura honetan parte hartzeko gonbidatu nauen loitzuneri eta languneri, ez dakit, mezi ote duen, baina esperientzia pikin bat badaukagu, eta ia nire maikiden mailan egoteko kapaz izaten gean. Bueno, baita ere esan behar dut, kongresu honen izenburua berak zalantzak ere sortu zizkiala, hasteko garaien, ze aukerak bai, ematen ditu, mundu digitalak, baina arriskuak eta oztopoak eta horiek ere ugari dira. Inolaz ere, egun hauetan entzun da ikusi ditugunei esker, hemen teknologikoki eta lan ikaragarri egiten ari da, eta euskararen munduan gabiltzan hori, lana ikaragarri errezen digute eta sinpletzen digute Bikontek bezalako enpresek, itzultzaileekin, azpitituluekin, eta bar, eta hori guztia noski ezinbestekoa da euskara, oin ikusiko duguna maraun horretan bizitzean nahi badegu. Nik honi aurrera emateko nola inbardet, klak ez da, hoixe da. Bueno, guzarra egiten dugun, azkar, batzuk ezagutuko nahuzu hemengoek garai baten telebistan debili ginelako, baina guain nagusiki gabiltza digitalak edo, gabiltza audioliburuak egiten, gabiltza podcastak egiten, bideo podcastak egiten, gabiltza fikzio sonoroak egiten, eta esatzen guzti horiek entorno ingurune digital horietara igotzen, denetarik. Eta gero gaina horiei, garrantzi handia ematen diegu edo saiatzen geha benepein, sare sozialetan ere bere isla eduki dezaten, besterik gabe. Tureren audioliburuak eta egin ditugunean, piezatxoak egin eta egin daitezen. Ze gertatzen zaigu guri askotan, gauzak egin bai, eta bai telebizarentzako, bai jaurlaritzarentzako, bai beste enpresa batzuentzako, eta askotan penakin gehatzen geha, ze edukiak egin, eta gero eskuragarri nun dauden, baina horretara iritsiko geha. Horregen bat egu askotan penazetik ikusten duguna, ez? Euskera, bai, lehenguan datu bat ikusi nuen 1.000.000 eta piko iztun, ez dakitzen bagean, 800.000, 1.000.000, baino erabilpena behar dugu. Gu ibili gina gaina, Pello Reparazekin, munduan zehar Euskaldunen bila, eta egin genuen alegin bat, baino Euskara oso txikiak gea, mundu horretan, eta are txikiagoak amaraun digital horretan. Eta hor, nik uste behar deguna da gure lekutxoa topatu, baina aukera bezala hartu nahi dugu. Aukera bezala zergatik, aurregoa, pasai naiz. Aukera bezala, alegia, gauza asko daude, eta erabiltzaile nik semea ditut, eta 20 urtekoak eta bar. Eta egie da, erabat euskarazko etxe eta ingurune batetik pasa direla gutxinez euskainoleko batera. Eta gero inglesakin eta bar, eta hori lortu dugu hemen egon da, eta ikastola batetik etorri eta bar. Orduan, hor, zertan nahi geha kale egiten. Normala da, beste gauza batzuk begiratu nahi izatea, baino galtzen nahi geha. Eta teknologikoki eta egiten ari zeaten alegin guzti horiek, itzultzaileak, azpititulatzaileak, transkriptoreak eta bar, horiek garapen handiak behar dituzte, urteak behar dituzte, baina kalea oso azkar dijoa. Eta horiei zein behar dugu euskerak zer dauka? Aukera bat dauka sarean, edukiak sortzeko, konteniduak sortzeko, erreferenteak sortzeko, eta erreferente horiek bere lekutxoa izan dezaten sare edo mundu digital virtual horretan. Ejemploak badaude, eta baina, netzako magia direnak, eta hementxe Luisio egon dalen, bereiek egin duten jokua eta erabiltzaileak, beste 1000 gauza indien dituzte, hori mirari bada, eta altxor txiki horiek zaindu ez museo bat eraman. Inbar deguna da, elikatu, hobetu, berritu, jaten eman, eta hori bezala, nik beti jartzen den ejemploa, Pello Reparaz egauto bat egiten du, uzten du musika talde bat, sortzen du beste bat, kasik sareetan sortzen du zetak, gero musika hona egiten du evidentemente, eta euskeraz egiteko autua egiten du, eta dena saltzen du. Orduan, posible da, kain behar dana da estrategia bat, eta landu, eta bultzatu, eta gogoa, eta saiak, badago lekua,
inberdan da, bilatu, ezta? A ber, bueno, ba hori, nik uste hor importantea, Jon, hemen pasatzen nahi gea. Zeratik hori, amarauna nioen berriz, eta hemen nahi nun beste gauza bat aipatu. Alde batean, bueno, hemen Euskadien daukaguna, dauzkagu sareak, dauzkagu EITB, dauzkagu nahieran, daukagu naiz, EITB podcast, daukagu eliburutegia, daukagu primeran, daukagu makusi, daukagu zorrotz, daukagu beste mila, ezta? Eta askotan, bueno, sortzaileekin batera gabiltzan hori gertatzen zaiguna da. Egin ditugu gauzak. Eta gero jendea deika eskoletatik, gurasoak, eta hau nun dago, baina esken nun, nola topatu, hori pixin bat bateratu egin behar dugu, nola bait ordenatu egin behar dugu, txikia garelako, eta saiatu eduki horiek jendeari nun lortu ditzakeen esatea, komunikatzea. Gaur egun importantea da edukiak sortzea, eta gero eskuragarri jarri eta hori komunikatzea. Leku askotan ez dakite gauzak non dauden. Guk esate bateago pandemian jabetu ginean, eliburutegian, etzegoela audioliburuak bat zeudela, denak erderaz, gure eliburutegian. Bueno, egin dira batzuk. Jende askok ez daki ja euskarazko audiolibururik dagoenik eta nun dauden. Eta liburu honak dira, zen niri pena ematen zian, Obabakoak audioliburua erderaz plataforma guztietan dago, eta euskaraz ez dago gaur egun. Ez dago. Eta dagoenean ere, askotan ez dakigu nola lortu. Ez dakigu nola iritsi. Eta hor ordenatu behar da hori, eta ondo komunikatu. Eta zeratik, beste aldea ikusten dezu, bueno, enuke etxaiak esango, horiek ere baliatu behar ditugu. Zeratik, nola konpetituko nire semeak, nahi badu ikusi Suits, eta nik esaten badio, da ikusi behar dula guazen. Bueno, bai, konparagarriak dira, baina jendean nahi ikusi beste gauza batzuk, ez da? Eta hoiei egin behar dieguna da, haundi hoiei, eta batzuik gaina legez eskatu geniezaieke, RTV Place ez dago hor, baina Movistarri eta beste batzuik izan dakieke, eta beste ere euskaraz ere edukiak egin eta sortu itzazue, eta jarri, eta guk ere jaten eman behar diegu hoiei, eta sortu egin behar dugu. Orain ingurune bat badago, dirutaz eta laguntzaz hitz egin da. Baina gero, baita ere importantea da, hoiek egiten dituzten oraingoz apurrak nola egiten dituzten. Eta zergatik diota, bueno, Amazon, eta gero dago Storytel, eta gero dago Audible. Eta Audibleen, ni biziki mintzen nauta hainbat forotan esan dut, baina Audibleen, gaina guk alegin bat egin genuen, zerbait egin alizateko, Audible honengo dia momentu honetan 22 bat audioliburu. 22 horietatik, 18 dia umeentzako ipuinak, bai? Umeek entzuten dituztenak. Eta 22 ipuin horiek irakurtzen ditu euskeraz, barkatu baino parregarri egiten duen esatari batek. Orduan, karo, atzerritarrek nahi badiete jarri entzumena lantzeko bereiek ezin dutelako, edo guraso euskaldun ez dienak, bere semei jarri nahi badiete eta horra jotzen badute, eta ipuin horiek danamazkite hor, 5 bat urte. Nine honek personalki deitu diet, esan diet, debalde egingo dizkiogula berriz, baiek kentzeagatik. Nik uste dut, bai Jaurlaritzak, bai behatokin batek, euki bardula sasoia, hori pixkat zaintzeko ere. Ze amaraun horretan, bazpidituluak izan daitezke hobeak, edo izan daitezke eskaxagoak, eta gero sobre todo prosodia, ahozkotasuna, galtzen balima dugu ere, euskarak bikaintasun bat izan behar du. Denetarik sartu behar da, eta euskararik txarrena da, hitz egiten ez dena noski, baina eredu bezala eta batiz bat aurre eta begira eta barnik uste hori pixkat zaintzea, ezinbestekoa dela, ez dakit. Bueno, apaizen aiken egin ez pixkat. Eta horretarako, ni bai ikusten dut berriro ere beharra, gure gobernuak eta ditugunetik urteak dira, baina berriro ere nik uste dut euskera gure ibilbide horrein aurren jarri behar degula. Emakumeen eguna izan zen atzo, sostenibilidadea, esangarritasuna, orain gauza asko ditugu, baina nik uste dut euskara hortik jauzten ari dela. Eta euskera behar dugu. Esatizuet, zergatik, nik etxean sofritxu betelako, nire semeak euskera galdu egin dute, ikastolara joanez eta ingurune euskaldun batean. Orduan, horrek esateit, kontu zibili behar dugu.
Eta berriro iruditzen zait, benetan ibilbide horrian euskara jarri behar degula eta euskaren erabilpen hori. Mundu digitalean edukiak dira importanteak, edukiak izatea. Eta eduki horiek formato berrietara egokitu behar ditugu. Egin behar dugu bere egiten duten bezala, TikTokerako edukiak, saretarako, Instagramerako edukiak, motxagoak, divertituagoak, ze jendeak hori konsumitzen baitu. Eta ez dugu pentsatu, askotan egiten duen bezala, telebizako programa tingo deu, eta gerengo deu TikTokeko zati bat. Ez, eskein berri dugu TikTokerako eta Instagramerako eta edukiak. Propio, beren beregri pentsatutakoak. Eta horrela jo behar dugu. Gero jartzen dutena, plataforma erreferente bateratzaile bat. Nik ez diot inori ateak itxiko, baina behar dugu euskerak bere lekua garbi izan dezan niretzako, ordenatzea hori. Eta hortik, komunikatzaile erreferenteak beraiek egiten duten bezala baita ere, badaude Instagramerrak, influencerrak, denetarik dago, baina onak ere bai. Eta horro goratzen ez gaina, Bizkaian egiten duten influencerran lehiaketa. Eta jende hori sustatu behar dugu, lagundu behar dugu edukiatek eta egin ditzaten. Eta gero laugarren bezala jartzen dut euskara zaintzearena. Eta berriro diot, ez dut esan nahi, hobeto edo gaizkigo, baina gaizki zer dagoen, nik uste deno badakigula. Eta gaizki dagoen aldala ekidin. Batiz bat, gure gazten belarriak eta elikatu behar baldin baditu, gure umeena, ez da? Hortik. Eta edukiak sortu, esaten dut, telebistako saio klasikoak eta fikzioak eta egin behar dira, fikzioak bultzatu egin behar dira. Zengo dugu hor, marko bat gaina orain ona daukagu. Baina zehari da gertatzen, hemen fikzioa sustatzeko laguntzak egiten ari gara, eta laguntza egietarako asko, dihoazte, kanpoko produkzioetarako. Hemen egiten dira, hemengo jendea nolabait erabiltzen dugu, baina hemengo edukiak ez gea isortzen. Hemengo edukiak ez dira bakarrik euskeraz egindakoak. Euskal referente kulturalakin, hemengo gauzei buruzkoak, hemengo aktoreekin, hemengo hori. Gero, podcastak, irudiez, audioz, referentek sortu, audioliburuak. Audioliburuetan gaina, gero estrategia bai behar dugu. Audioliburuak zerrenda bat hartu, eta esan, klasikoak euskarazkoak zein egin behar dira edo ez dira, baina gero egungo gauzak eman bartzaizkio. Eider Rodríguezen azkeneko liburua erderaz badago, lehenko nitzein non behagin, eta esan dira, nik uste izuet egiten, baina egin behar da, zorrek koste minimo bat badauka. Tamalez, dano dakizue, euskaraz audioliburu bat egitea, edo erderaz egitea, edo inglesez egitea, igual kostatzen da. Zenen da denbora, orduak eta egitea, baina egin behar da. Eta hori esan dizudana, Eider Rodríguezen azkeneko liburua erderaz dago eta euskeraz ez dago. Eta gazteek ezin dute euskeraz entzun. Gero ere afizionateko irakurtzera eta bar. Eta gero sare sozialetako lehen esan dudana, pixka eta errepikatzen ez momentu ontan, baina da propio egin behar ditugula edukiak horietarako, eta hauek egiten ari direna, nik uste eredugarria dela neurri horretan. Ez da, eta gainera sare sozialak, ez horretarako edukiak propio egin behar ditugu. Eta nik uste arrakasta dago, ni positiboa naiz da ez eman. Nik uste hemen dena ditugula. Inoizko hiztun eta gazte prestu gehien ditugu, euskeraz. Horre, hezkuntzarekin gaina landu behar dugu, baita ere beste referente batzuk eta komunikazio talde sendo bat dugu beste batzuk ere bai. Nik EITB epetzen dut, netzako etxekoa dalako, baina nik uste badaukagula. Teknologia aldetik zer esanik ez. Kontekbekoak, lehenkoan beste gazte batzuk inen ginen, badabiltza hor realidad virtualakin eta bideo batzuk egiteko intentzioarekin dabar, eta horre egea landuna jama horretako denbora eta diru pixka bat behar dugu. Euskaltzaindiak ere esan behar du, eta badabiltza, naiz eta den instituzio bat, koste egiten zaiona, baina gazteentzako antzerkilanak egiten, ahozkotasuna lantzen, badabiltza, hori bateratu egin behar dugu. Badauzkagu gidoileak ditugu idazle honak, ekoizleak ugari dauzkagu, era guztietako lanak egiteko. Eta gero, lehen esan duguna, marko ekonomikoa, zerga pizgarria ditugu, baina, ojo, paragaidista, nahi gertatu zait, paragaidista asko datoz kanpotik, ona, produkzio bat egiten dute, asko kanpoko jendearekin, hemengo norbaitek sinatzen du, eta produkzio horian egiten da. Eta bai, badator lan pixka bat ona, baina baliatu dezagun, hemengo talentua badagoena, eta kanpoa juten nahi dena asko,
audiovisualak eta hemendik audiovisualak, eta saretako edukiak eta hemen egin daitezen marko horri esker. Osea, badauzkagu, ze ikusten denik beharra hori guztia, akabo. Hau dana bateratuko duen, eta badakite Euskara Aholku Batzordean badagoela alor digitala eta baina behatoki digital bat, eta gaina jende gaztekin. Sortzen dien printze horiek hartuko dituenak, eta gero esna egongo dena, eta hau dana bateratzen saiatuko dena. Sormena eta teknologia baldin badaukagu, teknologia uztartzen jakin, sormen hori bideratzeko. Eta bueno, Johani esaten nion badukazu tarte pixka gehiago, Azken hitz batzuk, lasai bukatu. Bukatu lasai, baduzu tartea. Ez, berriro diot, zeni gaina hortan foto utxa naiz, teknologikoki, nik aluzinatu egiten, dut itzultzailea zenbat hobetu duen, egunero erabiltzen dealako, hori guztia gero islatu behar dugu kalean, kaleari galtzen. Ezetik hor bizimodua oso azkar doa. Eta teknologia hauek garatu bitartean ez baditugu gazteak elikatzen, ez badiegu erabilpen hori ez badugu sustatzen, teknologiak eta dana prest ditugunerako ez dugu erabiltzailerik izango. Askoari galtzen nire ustez horretan. Eta egin behar dugu, edukiak sortu behar ditugu, eta sortutako onak mesedez sustatu eta zaindu, lorei eman zehatzen, eta gero komunikatu jendeari. Gauza asko egiten dira Euskadin, baina askotan ez dakigu nun bilatu. Eta erabiltzea. Euskarari gabe jai dauko gure herri hontan, hasi que hoxe da, nire eskerrik asko eta ondo izan. Mil esker, José Felipe. No pasa nada, es que pensaba que... Ez da ezer gertatzen. Pentsatzen nun galderak egingo egintuela eta gero panelera itzuli. Norbaitek badu galderarik edo iruzkinik egiteko publikoan, jendearen artean? Wir haben noch ein bisschen Zeit. Sonst werde ich... Ez badago galdera gehiago edo iruzkin gehiago, nik nahiko nuke galderaren bate egin. Arantxak esan digu, azpidatzi automatikoak behar ditugula gazteek edukia ulertu dezaten. Eta Jona eta Mirrenek esan dute, nola lortu ez, eduki hori kula guaia izatea eta joera izatea. Jose Felipek estrategia bat eskatu digu. Ari naiz pixka bat hitz egindakoa laburtzen saiatzen. Zer da garrantzitsuena gure hizkuntzek bizirauteko? Having a problem with them. Okay. Sí, vale. No pasa nada. What's important for the language to survive? Well, I think in the specific... Zer dan garrantzitsuena gure hizkuntzak bizirau dezaten? Gaelikoaren kasuan, Eskoziako gaelikoaren kasuan, hizkuntzan komunitate hizkuntza gisa erabili behar dugu. Gure eremura bideratu behar dugu. Horrek bermatuko du etorkizuneko transmisioa eta horrek ahalbidetuko du hizkuntzaren biziraupena, baina lortu behar dugu gazteek hizkuntza hori hitz egitea horretarako. Eta ezin dugu gaelikoaren irakaskuntzara mugatu, ikastetxetako irakaskuntzara mugatu. Behar ditugu edabideak ere, non gaelikoa hitz egingo den. Behar dugu telebista kate bat gaelikoan. Behar dugu plataforma digitaletako edukia. Audioliburuak ere bai, zergatik ez. Beste formatu batzuk ere beharrezkoak dira. Gaztek erabiltzen dituzten formatuak batez ere. Hizkuntza horretan bizi nahi duten hiztunentzako formatuak eratu behar dira. Eskerrik asko bai, erabat ados nago. Zorte izan dugu, arrakasta izan dugulako belaunaldi gazteekin. Baina orain, guri dagokigu gazte horiei entzutea.
Eta hori azpimarratu nahi nuen aurkezpenean. Guk ezagutzen dugu publiko hori, geu ere publiko horren zati garelako. Eta iruditzen zait gazte asko daudela desiratzen ari direnak edabideetan lan egiteko. Eta hemen dauzkagun hizkuntza gutxituetako edabideetan lan egiteko entzun egin behar diogu. To add something to it, yes, Arantxa. Bai, nik uste garrantzitsuena da erabilera ez galtzea, hori da garrantzitsuena. Eta erabilera ez galtzeko ze estrategia erabili daitezken, egia da gaur egun, ez bizi dugun mundu global honetan, eduki digitalak oso garrantzitsuak direla eta horien sorkuntza. Erabilera sustatzeko edukiak ere kontsumitzeko garrantzi handia dela. Teknologiak lagundu dezake, prozesuetan, baina erabilera sustatzeko prozesuetan txertatu behar da, ez? Orduan pentsatu behar da nola sustatu hizkuntzaren erabilera eta hor teknologiak lagundu dezake prozesuak automatizatzen, merkeago egiten, hainbeste diru kopurua ez erabiltzen, ez behartzen, baina alineatuta egon behar du, lerrokatuta egon behar du erabileraren sustapenarekin, nolabait. Bai, nik esan nahi nuna da, ez dakit entzuten da, baina lehen pixka dikatu zaidana. Egin duen proba txiki bat, beste saio bat egiten egina, Euskal Herriko Unibertsitateen Donostiko kampusean, oen dela 6 hilabete. Eta Euskal Erreferenteak, pixka bat aipamena eginez, eta galdera eginez. 100-tik 3 jakintzuten zeintzan Iparragirre. 100-tik 2 jakintzuten zeintzan Jose Miguel Barandiaran. Eta 100-tik 12 jakintzuten, ojo, orain dela 8 hilabetekoa da, oraingo kontzertuen zea, Fermin Muguruza zeintzen 100-tik 12 erantzun zuten. Orain kontzertuak eta sortuan saltzea eta gero gehiago izango dira. Baina hori, orain dela 8 hilabete guk egin duen probatxo bat izan zen. Imanol Artzabal zeintzen 105 zekien, 105 barkatu. Nik uste hezkuntzan ere, erreferente batzuk, historiako gertakari batzuk, eta galtzen ari gehala, eta ez gehala itxertatzen gure ezitzen ari gehan gazteen nortasunean. Eta norberaren nortasunetik, etorriko da gero, autu hori egitea euskeraren aldekoa edo ez, edo behintzet obestea. Bitartean hor gabezia ere badaukagu. Horregatik nik beti hezkuntzaren aldeko, hezkuntza ere prozesu guzti hauetan ezinbesteko iruditzen zait sartzea. Markatu, Eskerrik asko, we have a question from the audience. Meto Novak, please. Galdera bat daukagu publikoan. Gaelic colleagues. Bai, nire lankidei egin nahi diet galdera. Gaelikoko lankidei. Baduzue zuek estrategiarik? Baduzue estrategiarik zuen jarduera horiek etorkizuneko belaunaldietara edo gazteei proposatzeko edo eta elkarrekin zahartzeko proiektu bat da. Izan ere gaztaroa nahiko laburra izan ohi da. Eta erreleboa pasako diezue urrengo gazteei, oraindik ere gazteago dien horiei, edo zuen proiektu hau zuen generazioa edo belaunaldia hazteko eta elkarrekin zahartzeko asmo bat da. Eta gero urrengo belaunaldiak egin dezala urrengo proiektua. Nola ikusten duzue? Baduzue estrategiarik horretarako? Ez. Ez daukagu beren beregi ezarritako estrategiarik, baina espero dugu ni baino gazteago direnek erreleboa hartuko digutela eta nik baino hobeto egingo dutela, gehiago jakingo dute, ni zaharrago izango naiz etorkizunean eta hori horrela da, bizitza horrelakoa delako. Momentu honetan saiatzen ari gara 16 eta 34 urte bitarte duen publiko batera iristen. Behar bada, baten batek 14 urte izango ditu, baina hori da gure publikoa. Eta saiatzen ari gara ikusten zein joera dauden gazteen artean. Eta horrela, urrengo belaunaldia heltzen denean, ez dakit belaunaldi oso bat izango den, behar badako 5 urte gazteagoak direnak izango dira. Pertsona horiek ideia berriak ekarriko dituzte, eta nik atsekin handiz entzungo dira, eta niri gustatu izan zait niri entzutea, eta orain nik ere etorkizunean bestei entzuteko asmoa daukat. Bai, ninen bere gero eta zaharragoa naiz.
Eta saiatzen ari gara beti egunerokotasunari lotuta gazteengana heltzen. Horregatik egin dugu TikTokaren aldeko autua. Badakigulako TikTokeko publikoa Instagram edo Facebook erabiltzen duena baino gazteagoa dela. Horregatik geure burua eguneratzen saiatzen gara, Ionak esan duen moduan. Eta atsegin handiz, jasoko ditugu gu baino gazteagoak diren horien ideiak. Eta pozarren hartuko ditugu gure taldean. Burua zabalik eduki behar da eta gaztei ongi etorri egin behar zaie. Yo creo que aquí vamos a acabar ahí. Honekin utziko dugu, badirudi urrengo industria ministro hemen dagoela, eta beraz itxi egingo dugu. Eta orain holtza utziko dugu, ezta? Ederki, batxalo bero bat, mesedez, eskerrak emango dizkiogu. Johan, eskerrik asko, Johan Hackmani, fuen erakundeko Europako politiken arduraduna aholkularia da bera, eta noski baietz, zuei ere, eskerrik asko, Jose Felipe, eskerrik asko, eta eskerra baita ere, Jona eta Mirreni, BBC taldeko gailik proiektuaren arira.